fikzioa. Fikzioa da oso hiriko bizitza. Kotxekin batera eta kotxekin kostatza gaur dago, ez? Fikzio bat azkenean da, pinoi finkoa, ez daukana martxarik, ez daukana aukera pedalei emateari ustea. Praktiko ez da, eta komodo ez da, baina da, divertidoa. Harmonia berezi hori sortzen dauena txerrindularitza eta bizikletean artean lotura berezi badau. Piezak bizikleta batzik pinin beharemak kendu, piezak kendu eta minimoakin bizikleta usauakin zaharrakin errexan zer ibilteko. Modan jarri direla ohartuta, bizikletaren industria ere hasi da fikzieak edo itxurakoak ekoizten. Baina beste xarma bat dute zahar berritutako fikziek edo pinoi bakarreko bizikletek. GAC zahar bat aukeratu dugu geurerako. Marka mitiko zaharrak dira estimatuenak. Eta Euskal Herrian ere badugu mordoska bat. Bai, ondo dago. Kondatuko dugu guztia. Bero dekapatu ingo dugu, pintura guztia. Eta bero ya margoa. Operatutako komponenteak jarri eta matxa. Zahar berritzea, bizi berritzea da. Bestelako poza eta nortasuna ematen die bizikletei. Bizikleta zarrak. Zarrak eta berrizatzea. Hombre, zarra direna badaukate bere xarma, baina zarra eta markazko baldin bada, pues, kolnago bat edo garlako bat, pues, askoz gaio. Gure GAC zaharretik koadroa besterik ez da geratu. Ondo egokitu eta margotu ostean, prest dago pieza berriekin jazteko. Dana behia inda montatzea oso erosoa da. Baina igual politagoa da bizikleta zahar batetik. Ez bai behia biziklatzea baka bere. Xarmaia. Badira pixka bat, ba, esentzagun, ba, iru korronte bezala, ez? Ba, pixka bat retroak direna, ba, material zarra eta mitasero era hori eman den egitena. Gero dago, ba, kolore asko jartzen dizkiotena txerrindari. Eta gero azkenean txerrindarrun bat normala ba, kaletikan ibiltzeko eta bueno, gauzan dirik ez daukana. Modan jarri da kirola egiteko modu hau eta fikzia da tribu honen ikurra. Denda iriki genunean hasi genuen mugimenduare sortu behar genula. Orduan hasi ginen hasieran hilabetean behin egiten. Eta gero udara iritsi izan, ikusi genuen mugimendua sortzen ari zela, eta astero hasi ginen egiten. Eta hori ja jende talde hori ja osatuta dago, eta noizian behin beti gatzen gara, bizikletan ibiltzeko. Festa kirola hitz egin dana, kirol gehiegi ez, festa dexente, baina azkenean giroa sortu eta mugimendua. Eta beti bizikletan. Ondo aukeratu eta kapritxora muntatutako fikzieak ere badaude, lehiatzeko osatutako bizikleta hau esaterako. Bai, konpetitzeko eta herri mailan ibiltzia baino gehiago, ba, kilometro bat egiteko asmoagin. Karreteran eta auzotarako karreteratan eta bueno, ibiltzeko asmoagin bide horrekin eta material zarra berrikitia behar asko guztatxeko, baina berrixa eta hon eukitia bai. Orduan, bisak, gauza bisak.
montau dut, ba, kapritxuko bizikleta bat. Kuadro Zinelli, tija esigina, potentziak, manierra, zintia, tapoiak, dana Zinelli da. Eta ba, kapritxuzko bizikleta bat. Oñati aldekoak aintzindaritzat jo ditzakegu Euskal Herrian, bai behintzat txapelketak antolatzen. Igual hemen onjogan nahiko berrixa da eta onjogan oso ambiente sanua da. Oso ambiente sanua. Karreteran eta horretan ja da nahiko kontaminata. Jente askori beha, atentzin jo muten entzen hori. Jentiek urtetia ba, lehenko ofaema, molteni edo kas edo olako maietak inpikin bat lehenko estilora. Hemen be, por ejemplo, bizikleta honak eta oso gutxi duzen. Asko ziren bizikleta restauratakoak, eta horren jantzik eta pikin bat lehenkoak, eta jentien atentzin horrek monetan. Zirkuitua be, da oso berezisa. Zerik, normalian karrerak esaten dira pabeioitan eta leku zabaletan, eta oinetikoa herri barruan. Herri barruan, unibertsitate aurretik, herriko plazatik, eta gero adokina dako. Dako, ba, igual, irun bat metro adokina. Eta jente ere asko, uste dixako, jente gehitxin ikusten beha adokina eguen lekuan eban. Igual ez da hain seixua edo profesionala, ez da, zela, aprobat, ez da karreria bakarrik ez, da karrerian aurritik dauen girua, karreria eta geroko kontzertuak, poteua, jentiak inoen aprobatana, ez giro zua da, ez da karreria bakarrik. Bartzenakua eta, bueno, rejuka igual ja bihurtu da, zer, ba, ondizia edo profesional txua. Brooklynen, New Yorken sortu ziren mota honetako lasterketak. Red Hot Criterium izenarekin, bizikleta festan modura hasi zirenak goi mailako lasterketa bihurtu dira. Bartzelonakoa esaterako. Beste espezialitate baten korriten da bainak, igual bai ikusten dabe hau aukera moan, ba, ez irazteko, baina igual postu hon bat itxeko, eta ba, kompetizio zen hori dakon, jente gehiago agarketan dabil, ez? Eta jentia ondo, oso ondo preparatuta. Milanen, Italian ingeniari lanean ari zirela sartu ziren fikzien munduan, zubia eta hortu ondo. Erabiltzaile bezala, lehenengo, lehiaketak etorri ziren gero. Bertatu jatana enamorau eta etan darabekin honen ba, fikzi bat egin behar, ez? Eta handik hasita, bueno, ba, Milanen nengoen da, fixaren bitartez ba, ezagutu izanen ba, lagun grupoak komunitatezo bat. Eta bueno, hortik gerora ba, bihurtu zen, ba, bueno, nire kasik nire eguneroko da, nire, ba, nire denbora libre osoa ezetarako, ba, hori izan ez, fixaren inguruan izan ez. Garaiaretan ikerten zen, zozer gertatuko zala honekin, ba, gola hor, holako energia bat, baina hori ez, enoen pentsauko zertan bihurtu den, eta garaiaretan haukin izanen hori rekonozimintu horregat, ez? Izan ere, Milanen bertan, Jonander Ortuondo bera izan zen, Europan egindako lehenengo lasterketako irabazlea. Ba, neukela abantaia, estrategian edo karrera ikusten, ez? Eta izin be, horregatik nire uste irabazi nuen, ez? Lasterketa hura azkenan ba, bueno, zur jokatu eta ba, karreran zela korritzen jakitarren, ez? Eta bai ikusten nuen ba, garaiaretan gaur ezberdina da, gaur karreterako jente pilo bat abile lasterketa honetan, eta hor den, bueno, ba, ja, abantaia hori ez dago, ez? Baina, bai, garaiaretan, hala, zan, ez zegoen errepideko jente askorek, eta ba, igual messengerrak o ziklokusko jente asko egon, baina hori ez jakintasuna zentzu hortan, ez? Egin. Nik inoz ez dut, ziklismo hori izan da hobi, eta inoz ez dut hori bizi izan, ez? Olako rekonozimentu bat, eta bai da, ba, bueno, orduan, goratzen naz, nire ustez, pentsau nobena da, ba, danok
bizi beharko gindula golako momentu bat, ez? Non bazute zukin dagoak rekonozitzen dudan, ez? De la fixie, tinkoa edo pinoi bakarrekoa, frenu edo gabekoa, bizikletaz gozatzeko beste aukera bat edatzen ari da. Lehiatzeko, jostatzeko edo, esterik gabe, ibiltzeko. Era batera edo bestera, bizikleta dute lanbide gure protagonistek, baina fixiearekiko lotura harago doa. Eta kurs hori sortu izan dugu, eta beti negozio berri bat sortzen duzunean, denbora asko erraten dugu, eta horren ez da erraza, bai denbora gaitik, bai bitua gaitik, Brooklyna joatea, Milanera zen aurten seguramente Londres, hori ez, viajean joate hori eta kosto eta denbora asko suposten dugu, baina ahalik eta gehien saiatzen dugu. Entrenau, eta gero abidaien jatu. Kasu honetan moda positiboa da, ez? Agentia hasiko da modiatik erabiltzen, baten bat agentia modia dalako bakarrik edo, igual hemen dibi urtera itxingoa, baten bat seguro behatuko dela, babean bizikletiakin eta egunero erabiltzeko gogoa, orduan.